Zer da odola? Odola, plasma izena duen sustantzia likido batean agoan dauden zelulek osatutako ehuna da. Odola, gutxi gorabehera heldu baten pisuaren 13 da. Heldu baten zaina, arteria eta hile hodietan zehar, 4 eta 5 litro odol artean mugitzen dira. Odolak gure organismoan bizibideak betetzen ditu. Elikagarriak zelulengana eramaten ditu, eta hondakinak iraizten ditu. Biriketatik, egun guztietara oxigenoa garraiatzen du. Kontrako norabidean, anhidrido karbonikoa kanporantz darama. Gorputzaren temperatura erregulatzen du. Bero galtzea handituz edota murriztuz. Elementu zelularrak. Hematiak edo globulo gorriak, leukozitoak edo globulo zuriak, eta trombozitoak edo plaketak hezur muinean sortzen dira, eskeletoaren ardatza deritzonean. Bizkarrezurra, gerria, saietsak eta hezur luzeak. Plaketak, tamaina txikiko elementu zelularrak dira, eta odolodien osotasuna mantentzeaz arduratzen dira, hemorragiak ekiditen. Globulu zuriak, organismoa defendatzeaz arduratzen dira, immunitatea. Globulu gorriak, euren funtzio nagusia biriketatik zelulengana oxigenoa garraiatzea da. Plasma. Odolaren fisiko-kimikak mantentzeaz arduratzen da. Biskositatea, hidratazioa, pH-a, presio osmotikoa. Batera, plasmak elikagai sustantziak, hondakinak, hormonak, vitaminak, antigorputzak, botikak eta bar garraiatzen ditu. Plasma bere onura terapeutikoak galdu gabe, urtebetez gorde daitekeen odolaren osagai bakarra da. Honek, segurtasun kontrola errazten du. Gainera, odolaren bidez kutsatzen diren eritasun zenbait, hepatitis B, IESA, sifilisa, desagerrarazteko tratatu daiteke. Odol taldeak. Odol taldeen sistema ugari deskubritu dira. Horien artean, AB0 eta RH sistemei dagozkien taldeak nabarmentzen dira. AB0 sistema. Pertsona guztiek 4 odol talde hauetako bat edo beste badute, A, B, AB eta 0. Globulu gorrien azalean kokatzen diren sustantziek markatzen dute zein taldekoa den bakoitza. RH sistema. Pertsona gehienek 85%, RH edota antigeno D faktorea deritzon globulo gorrien ezaugarria dute. Antigeno D delakoa agertzen denean, RH positiboa deritzo, eta agertzen ez denean, RH negatiboa da. Odol sartzea burutu aurretik, odol emailea eta hartzailearen arteko odolen bateragarritasun frogak burutu behar dira, kontrako erreakzio kaltegarri eta larriak ekiditearren.